Kaixo egunon, gaur kanaleko lehenengo erronkarekin natorkizue. Euskara Satorra Challenge izenekoa. Hainbeste abesti itzuli eta gero, zuen ordua da euskara irakasle bihurtzeko. Hauek dira erronkan parte hartzeko pausoak. Bat, euskaraz abesturiko kantu baten esaldi bat aukeratu. Zure esku kantuaren aukeraketa. Bi, hitzak gaztelera, ingelera edo beste hizkuntza batera itzuli eta azalpenak eman bideo baten bidez. Hiru, bideoa sare sozialetara igo Euskara Satorra Challenge hashtaga erabiliz. Bai Instagram, Twitter zein YouTube bertara. Eta lau, lagunei helarazi erronka. Agian, batematek parte hartzeko asmoa izan dezaketa. Adi, bideoa grabatzen baduzue, ez ahaztu hemen azpian mezu bat idazteaz. Zuen azalpenak ikusi ahal izateko. Bideoa gustuko izan baduzu, eman like bat arpietu eta elkarbanatu. Ondo izan eta agur.